beren izenez antzeslanan estreinaldia izango du, Kalderapekon arratzaldeko 7:00 eta 8:00 Goia non-stop, Telmo Iruretaren eskutik ikusi izango dugu Euskaltzaindian. Azkenengo ostegunean, otsailaren 29an, hileko azken ostegun horretan, The Questionen estreinaldia ikusi izango dugu Cecilia Paganini eta Gorka Gansoren eskutik. Hau Euskaltzaindian arratzaldeko 7:00. Eta egun horretan bertan, jaialdiari amaiera emateko 21. Kafe Bar Bilbao tartean sarien irakurketa dramatizatuak izango dira, nun eta bertan, Kafe Bar Bilbao bertan, arratzaldeko 8:00. Beraz, irabazitako antzeslanen testuak irakurko dituzte, eta aurtengo edizioi horretan irabazitako antzeslanak Arropa zuria dira, Iñaki Zizena eta Pantzo Irigarairen Dolu. Oiek biak izan dira irabazleak. Bonuak eta sarrerak salgai dagoeneko, 7 eurotan Bilboko Plaza Berriko Kafe Bar Bilbaon, eta Erronda kaleko bira kulturgunean. Bertan eskuratu daitezke egun bereko 2 ikuskizunak ikusteko bonuak. Baina, ikuskizun bakarrerako sarrera ere erosi izango da 4 euroren truke. Eta amaitzeko erakusketa bat aipatu nahi dugu, hain zuzen joan den astetik aurrera ikusgai dagoen erakusketa. Mikel Laboa, izan liteke konstelazio, izan gabe izar. Horixe da erakusketaren izenburua, horixe Bizkaia aretoan paratu duten erakusketa. Euskal Herriko Unibertsitateak Mikel Laboa katedraren eskutik EHU Kultura eta Loraldiarekin batera aurkeztu dute, otsailaren 29 bitarte zabalik egongo den erakusketa. Esan bezala, Bilboko Bizkaia aretoan, Bizkaia aretoko Asular espazioan, edo Asular izenara daban espazioan. Erakusketa Mikel Laboaren bizitza, ahots eta musikari egindako omenaldia da, hain zuzen ere bere heriotzaren 15. urtemugan. Eta ni ez naiz Mikel Laboa komikian oinarrituta dago, edo hori izan dute hizpide erakusketa antolatzerako garaian. Unai Iturriaga eta Arkaitzkano idazleek eta Joseba Larretxe ilustratzaileek sortu zuten komikia, eta komikiarekin gertatzen den bezala, erakusketa ez da ohiko biografia bat, baina Laboaren musika espirituak, haren nortasunak eta haren umoreak gidatzen dute komikiaren irudiekin osatutako erakusketa honen historia. Erakusketan besteak beste Mikel Laboaren 3Dko aurpegia, bihotz forma duen mostutako panel bat, beirako arasak eta idulkiak, eskultura, kartelak, diskoak, kontzertu sarrera programak edota argazkiak ere ikusi ahal izango ditugu. Miren Koro Campos komisarioak azaldu du, erakusketa bera atal desberdinetan banatu nahi izan dutela, ezta? Bere izaera, musika, bizitza eta atal bakoitza uniberso oso bat bezala erakutsi dute edo horla antolatu dute. Bestalde, Bea Zabalando, Bizkaiko Campuseko Euskara eta Kultura zuzendariak adierazi du, Euskal kantautore honen unibersoan barneratzeko ibilbide bat dela erakusketa bera. Beraz, otsailaren 29 bitarte, Laboaren bizitza, ahots eta musikari egindako omenaldia Bilbon bere heriotzaren 15. urtemugan.